egunan guztioi. Gaur partan, Santo Tomas eguna da eta hemen txegaude Inditexeko langileak. Ez Santo Tomasa gaur ez dugu ospatuko. Ez talako ospakizun eguna. Inditexek digitalizazio prozedura bat jarri du martxan eta ja txarrek ziren gure lan baldintzak are gehiago okertuko ditu prozesu honek. Horregatik gaur, txerria zozketatuko dugu. Txerria gure lan baldintzak direlako.